liburu honetan 2016ko Sanferminetako taldeko bortxaketa hura oso ezaguna intzana. Hartze dugu abia puntu bezala, nolabait irutze zaitelako gertakari hartan oso garbi gelditze zala, bueno, indarkeria matxistak tazkala hainbat aurpegi eta nolabait indarkeria horren formatu desberdin asko gurutzatze dialako kasu batean, ez? Nolabait portal zehatz hartan gizon zehatz batzuek, ez? Erabili zuten indarkeria fisikoa zarago nola bortxaketa bat osatu dezaketen baita ere hortik aurrera zabaltze den indarkeria diskursibo guztia, epaitegitan ateatze dena ere argumento formatuan eta aurre iritzi formatuan eta nola azkenean guzti horrek, ez, osatzen sistema bat bortxaketaren inguruan eta norri baten horrek erakuste dugu zenbateaino da onarrotuta indarkeria sexista gure gizartean, ez? Alde bat beti saiatuko da biktimaren testigantza edo bere bertsioa kolokan jartzen eta hori egiten da bere sinisgarritasunari eraso eginez. Hori kasu honetan oso nabarmena izan zen alde batetik debate publikoan, erasotzaileen abokatuek erabili zutelako estrategia bezala komunikabidetara jotzea eta nolabait erasoaren inguruko konbentzimendu sozial hori zalantzan jartzea. Baina horrek eduki du bere isla baita ere epaitegi barruan. Eta mekanismo bat berez horrelako epaiketetan beti erabiltzen dana, ez? Sistema pentsatuta dago horrelako kasutan biktimaren bertsioak desmuntatzeko akusatuen bertsioa. Alegia, biktimak berak frogatu behar du gertatu zitzaiona eta egia dela eta berak kontatzen duen bezala gertatu zala. Arazoa zein da edo tranpanen dago, askotan holako kasutan biktima dela lekuko bakarra. Orduan, egia esatera behartuta dago eta gainera eskatzen zaio testigantza aratz bat, kontraesani gabea, kasik batzutan ahaztuz lekukoa biktima ere badela, ez? Eta hor sartze dira mekanismo psikologiko pila bat, behar bada zailtzen diotena edo eta horren ondorioa zein da? Epaiketa bera funtsean bihurtzen dela biktimaren etengabeko kuestionamentu bat. Eta iaz kuestionamentu bat erasotzailearen partetik, baizik eta nolabait epaiketa osatzen duten aktore guzti horien partetik, ez? Epaileak bera galderak egiten dizkio, abokatuek egiten dizkiote, bihurtzen da egoera oso intimidatzaile bat, eta horregatik hitz egiten da berbiktimizazioa, ez askotan erasoaren ostean azten delako, bigarren horrelako erasoaldi bat, non biktimak etengabe aurre egin behar dien jartzen zaizkien kuestionamentuei. Horrelako eraso bat salatzen den momentutik aurrera esan dugu sortza dela errelatoen arteko gerra bat. Eta hor komunikabidek askotan bozgorailu moduan funtzionatzen dute, ez? Kasu honetan, nik esango nuke komunikabide nagusiek eta telebista handiek izan zutela joera kasu hau salbuespen bat izango balitz bezala tratatzeko. Oso modu nabarmenean, ez? Eta orduan egiten zuten izan zen detaile asko atera nolabait ulertarazten zigutenak hori gertatu zela kasuaren ezaugarri zehatzengatik eta ez beste zerrengatik, ez? Eta nolabait irakurketa sistemiko oro ezabatu zen kuadrotik eta bakarrikan gelditu ziren biztan xehetasun horiek, ez? Festa girokoak, espazioarenak, protagonisten izaerarekin zerikusia zutenak. Eta horrekin sortu zen horrelako salbuespenaren narratiba bat, ez? Funtsian esaten ziguna, ez hau ez da gauza normalizatu bat, ez dauka zer ikusirikan gure gizartearen egunerako funtzionamentuarekin, da sistemaren akats bat. Tarteka gertatzen dena eta pertsona zehatz batzuk daukatena suerte txarra horren biktima izateko, ez. Eta hori da narratiba bat, behar da lasaigarria izan daitekena lehenengo kolpe batean, ez? Ez digunlako gehiagik kuestionatu arazten gure eguneroko harremanen inguruan, baina peluzera ez zaiguna baliagarri, zergatik ikusten dagulako bortxaketak etengabe gertatzen direla, espazio guztietan, garaio guztietan eta formatu oso desberdinetan, baina funtsian mekanismoa beti delako berdina eta da botera harreman bat dagoena horren atzean. Orduan, ikusita kasu honetan sustatu zirela, narratiba morboso asko arreta bideratzen zigutena, benetan erabilgarriak ez zaizkigun detaileetara, horren aurka, egia da oraingoan egon dela mugimendu sozial oso indartsu bat eta bereziki mugimendu feministak sustatutako kontra narratiba bat
ba bueno, esaten zuna kasu hau, naiz eta denoi gelditu zaigun iltzatuta eta jakin dugun jakin behar genuna baino informazio gehiago, kasu hau da indarkeria sexistaren adierazpen bat gehiago, ez? Eta alde horretatikan guazen kasu honetatikan abiatuta kuadro osoa ikustera eta osagai horiek identifikatuz, guazen osagai horiek bilatzera bestelako kasuetan eta gure eguneroko bizitzetan. Eta liburu honen helburu ere pixkat hori da, ez? Da emate zaigun edo kasu honetatik abiatuta sortze zaigun informazio, sentsazio, sentimentu, nasketa guzti hori pixkat ordenatu, bakoitzari izen bat jarri eta bere tokian jarri eta saiatu osagai horiek identifikatzen, ba bueno, benetan gure egunerokoan, dialako egunerokoan inguruan dazkan osagai batzuk.